Gazteizaren artean hiriburu berdea dela eta bada errezelorik itxurosotik gehiago izan duela mamitsutik baino. Alere arrotasun sensatzioa zabal edatu da irian. Nik adibidez oinez juten ez ba, txaldean eta autobus asko hartzen baino, ba, tranbia hor txea da, da, etorkizunin bertzilloa ditu ezela izango zara. Ba nik oso gutxi egin dute. eh? ...eh, ahorrera la... seguir tenduete, ahorrera la... seguir tucud". -"Ni custen de te turismo en veguira da la se... serba... ...y te dirás la promovitzen, eta hortican dijo... ...haztez que osa gustia". -"Iría que osa gustión, o dirás... ...gasteis besela da o sena que... Eh, ...añurre eh, ecología da -"Las ciudades que piensen... ...de una manera sostenible serán también las primeras ciudades... ...en salir de la crisis". Irutik bate baino ez du erabiltzen hiribarruan mugitzeko garraio pribatua. Txirringa asko ugaldu da. Eta, koma medio de transporte, se ha multiplicado por tres en los últimos cinco años. Ondakinen ordena baino ez doa, gazteizko zabortegira. A través del secado de residuos de la recogida eh, selectiva en Noria. Teknika aurreratuak erabili bitu iria akuraren kudeaketan, zaborretan eta olatu horri eutsi egin behar bain. ...sirba para continuar en esta senda de la sostenibilidad. Ekologistak martxan taldeak adi jarraituko ditu datozen urte udala kaudala horrekontuak egitasmo berdeak ahuldu ez daitezen. Europaren sariak bultzada baino ezin duela ekarri uste dute. Tenia que ser un punto seguido y nunca un punto y aparte, no? Interes bereziko hiriburu izaten jarraituko du Bruselarentzat ingurumen politiken eredu aipagarri gisa.